Eta zela tresnak erabiltzen ziren labasuegaz? Olako, zerako olako kasulak. Kasulak, tamainuko, sartzako tamainukoek, kasulak. Azaldu lapikuo. Lapikuek izitu zen, ganien, baina anazpide sartzeko kasulak. Eta ganerako? Ganerako lapikuek. Lurrezkoak izaten ziren, edo? Lurrezko goete. Portzelana gorrizkoak, bai. Lurrezko kaputu jezien. Gero, oto zanen dirue bai hozi, porzelan asko hiro zerbait, aizaz, aproduzteite. Eta surten ganean lapikoak iminteko zer erabiltzen zen? Parrille. Honan... Holan patadun bat begoten zen, ez da? Lauankakin, depazte bat dirukin. Gero, lehuzan, lurrezko lapiko ipiltzeak, oin behar da gurin bi, honan zorak atzen ipini, jauzi izteitezan. Hana egosi, zertut atzera erintan egosi, aurri berotut atzion zitu. Holan ere? Aporbete... Da gero latza, bezuen latza, latzi topine esaten zen. Topine, eta zeizetan zan hori? Kasula aztabikoa... Hierro kologo esaten zen, topine hierro kologo esaten zen. De txikilintzako hori zeteko ikutxi bera... Latza, hane pinte zan. Han eskaite? Nire bat ez da gure berotu, frega hori txiko eta... Bai.